Baina mintzairak eman zezaken autentizitateak ez zuen neola ere unibertsaltasuna ekidin behar eta euskal kultura euskarari gabe plazaratzen ahal zala ondorioztatzea erdietzi zuten jakintzuek. Beso zainarta, ginarretako doloreen eta esku aurretako katz odoltzuen beldurrik eza zenber. Arri batez bizoso eoz hautetxiei nahiko zitzaien laborantzaren subentzionatzea, herriarekin eta jainkoarekin bakean jarduteko. Alatan, garapen orokor orekatuaren ideiak ekarri gintuen turismoarekiko gure harremanen berrikustera, gaznametak mutxitu baino lehen saltzea helburu. Kalitatea goresten genuen, mundializazioaren aurka derrigorrez borrokatu beharra, turismoa bila eta pragmatikoa, ustail agorrietan neguan ate ertzian ika pintada sekarren txabola ederki ornituak eskainiz. Gaznaren kultura neoliberalismo basatian finkatzen zen funtzea, gazna oberenen txapelketak antolatuz eta labela biltzeko hilarteko lehiak muntatuz. Geurean geureena zen pentsamendu bakun horrek ere bere sareetan harrapatzen gintuen, lizunki. Eta noski, zehaztu turista inteligente hoientzat, aitatxi amatxi ezinduak soko batean ezarriz, hauen erretretaren sosarekin alabaina. Etxaldeetan gite ruralak irekitzen ziren, ferm, auberge eta camping a la ferme anitz. Zaharrek gazteen sendiak zazpigarren belaunaldiraino, madarika txitzaketen, baina dirua izurtzen zen, kontzientzia lasai eta produkto berriak ezagutaraziz. Zer litzateke Euskal Herria gaznarikan gabe, erretzen, berotzen eta hasten gintuen.